Euskal Herriko ikaskinik esan duena, Olentzero eta bere bikote Mari Domingi Bermeora heldu dira. Eguberrietako azken erosketak egiten egon diren bermeotarren artean izan dira, hain zuzen ere, Bermeoko udal azokan. Umeen eskariak entzun eta musikiak banatzen. Irekin, ala Mari Domingi irekin, norekin nahi. Kapela medio lau. Txepa, bi bakarrik. Hori bakarrik, Aixo. Check it in.